Kaixo, ongi etorri, orain antzerki bat eskaini behar dizuegu. Antzerkia makiak izango da, gu aurkezleak izango gara. Mutuan asko bezala, baserri batean, 3 seme-alaba zituzten, Hari, Mikel eta Sara. Oso behartuak ziren. Zerdian modoi lan handia egin zuen aditzen. Urte bete pasa zen eta etxea itzultzeko garaia iritsi zaio. Ondo da, langile konfiantzan zara, opari bat egingo dizu. Asto hau, baina ez da besteak bezalakoa, egin zakura esan ez gero, nidea egiten du. Eskerrik asko, aresto gazen.
Ciao. Sembra Corea, è un buonatone. Dovrete andare tu con un guardo e dalla serie con la cosa non piccolo. Eta txerantzaren duzen aret bere astoa hartuta bindaura utzi zaion eta ostatu batean gelditu zen lehenetan.
Makia
Urrengo goizean, Sara esnatu zen eta bere anaien mahai astoetan akikatuta etxera abiatu zen. Ha ha ha.